dira, Waltari eta Irujo. Baionan gaur 10:00 hasi dira bestak. Eta bestetako ekitaldi nagusietako bat, nagusi ez dut esango, nagusietako bat. Pilota zalentzat nagusia. Hilaren 6-an, igande goizez izango den finala. Zalantzari gabe. Eta gaur final aurreko hau irabazten duen bikotea, han izango da final horretan. Ederra. Ederra benetan, Waltariren jokaldia. Beste abiadura ematen dio. Eta hor, eskuiniko horma hori pankupeku deitzen dugun pankupe hori harrapatzen badu, horreke hartzen du gainetik heldu dien efektu horiek eta pika harrapatu ezkerreko taulatik hortan. Pilota aldatu du, baina hemengo pilota bakizu ez duela diferentzia hondik. Igual berria izango dela, baina pilotetan ez da inbeste... Trilu pixka bageixiago izan dezake, baina ez da beste munduko alderik. Ez dauka ezkerra horren adinako garrantzirik. Beste gauza bat ere bada, pilotak askoz ere harinakoak izatean eta goxoagoak, eskua askoz ere biluziago eramaten dute, askoztako gutxiago, eta pilotak eskuan ateratzen duen hotsa ere askoz garbiagoa da. Hemen bertatik bertara, trapu gutxirekin, bertatik bertara zenolako hotsa ateratzen duen eskuan. Bai. Eta hor, Patrik Ibarrolak nahiko denbora bat zuen, eta hor pixkote nervioso bezala aida jokatzen. Guztiok dugu da gogoan garriren bat, eta orain beste bat izan dezakezu. Abuztuaren 15ean 15 milioi euro, 11. San Miguel, doan lekura doala, arrakasta du. Ronaldinho! Jokalarien elastikoa izerditan blai beti. Zurea, ez. Rexona esport gizonentzat. Rexonak ez dizu utzik egiten. Ezkerbolea zeutsi dio Sakiari. Irujo. Zer egin duen Irujo. Ezkerrez, eskuin horma joarazi eta sarera. Benetan ikaragarria izan da. Defentsako pilotaka da zena. Defentsako pilotaka da zena, eskuin horma joarazi, pumpa sare. Bai. Begira. Ikaragarria izan da. Zein ongi. Opa luke denbora, bat iratzeko benon. Hore, bai. Ezker bikain horrekin, osatzen dena, ezkerraz, ezkerraz jotzen du baitan. Zatik osartzen ere jamaten du, eta eskuinetik aldiz pleatuko luke ezkerreko alderat. Hori zaliteke, baina hastian bezala jo behar luke eskuineko paretekin, da ez duzu hor liberatzen du pilota eta osafrenek oso ongi du berriz berak pleatzeko eta sarerat eramateko. Un pasare. Waltariren erantzuna.
Beldurgarria berriz ere, botiboleaz, bebetik, efektu ikaragarriarekin. Hiru Joreinakua ez da ona izan. Eutsi gualtarik. Ibarrola. Taularat. Hori da ahala. Bere beisboleko postura hori nola baliatzen duen gualtarik. Harritzekoa da. Osafren. Ongi atxiki du pilota hori. Bolea Irujok sarera zioan, Bai. Autozte hola segituko duten, Irujok aurretik. Taulara ezkerrez osongi berriz ere Irujok. Erki, Ezkerrez, baina barnera. Eta ez inarra posturik eman Atrik Osafren bankarrak. Sakeak 22, erreferak 16. Ez dutelako usailiko lako pilotarien kontra jogatzeko, eta horiek gauzak, hori mundialetan ere Mexikarren kontra eta jogatzen den partidotan, beti diferentzi efektu eta horiekin nahi die, eta ezkerka da. Orain ere, ezkerka da ikaragarria. Gibeleko taularaino. Beldurgarria benetan. Bai. Bai, hor Mexikarrak zuk ongi ezagutzen duzun bioniko eta izan ziren ezkerrez efektu bitxioiek ekarri zituztenak, ezkerrez jo eta berriz ere barrura egiten duten pilotak eta gualtarik ezkerrez hori badu eta gero eskuinez berriz ikaragarria ematen dio. Ikaragarria ematen dio. Konzentrazio bizkoat egin gutxiki nahi die, gualtarri ere saka nola, esan ezaketik, kasik nola naizka joan dela sakatzeat ez dakit, konzentrazio falta bizkat egin eta falta egin, dire bizkoat, arrotu bezala ikusten ditut biak, hainbeste joko duten pilotaria dire eta sakez falta izan da egin du azkenen honetan, baina tanto zazpi baditu sakez eginak, Ibarrolak bi baizik ez. Gualtarrik ez dakit nun segituko den, hemen bizkate hauten bada jokoa berriz hartuko du, eta ditu bestien begia, Irujun begia, nola joan den, Nongi joan da, bai. Eta orain berak du aukera. Tentazioari ez inautzi. Kupasado. Hori ere, benetan ikaragarria. Botian hartzen duen efektua, hori ez da usaia, triketeko usaia, eta hori da. Guk usaia esaten du. Ohitura. Ohitura, Eutsi Osafrenek. Bildu. Gaizki jartzen da. Hor, nola naizki ematen da, ez da finkatzen pilota jotzeko. Ez da nola izango di, baina neustute olako fallo asko egin dituela, Gualtarrik. Zen baditu galduak, zazpi baditu galduak, Bat behartuta, gero erasoan lau eta beste bi pilota garbi. Eta bere, bai, garbi, jari gabe. Hoi atxematen dira bizkoat. Ibarrolaren sakea. Gora. Ezker Orman goian izan da. Ez duen okerraundiri, baina garbi izan da. Goian. 19 eta 24. Betik Gibeletik dira etxekoak. Ibarrola eta Osafren. Baina lehen asko zalde handiagoa izan da. 10 eta utzi irabazten hasi dira. Gualtari kubatarra eta Juan Martínez de Irujo Nafarra Iberoko semea. Eta orain aldea 5 tanturena da. Jakina, ja partida aurrera doa. Eruke bi pausu eman eta eskuinak jo.